entzun jauna bihotzonez gure eskariak, eta sendotu, hien artetik piztu ere zure semeak den fedea. Luis, gure semedea piztuko den itxaropena ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Makabearen liburuan. Egun haietan, Judasek Israelgo buruzagiak, udarien artean zilarrezko 2000 txanpoan bildurik, Jerusalemera bidali zituen, bekatuen barkamenerako oparia esegin zezaten. Jator eta presto jokatu zuen, piztuera bat zuen gogoan. Izan ere, Eroditako udarien piztuera itxalo izan ez balu, alferrikakoa eta zentzugabea izango zen, hildatuen alde otoitz egitea. Baina ziutzoiz zen direnak, sari bikaina izango dutela uste behizuen. Asmo santua eta ederra izan zen da. Horregatik eskekin zuen hilen aldeko barkamen oparia, beren pekatuetatik libre gera zitezen. Jaunak esan. Jauna zuekin, Jesu Kristoren ebangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, beren katua zu aita, zerudunen jauna, gauza hauek jakintzuei eta burutzuei gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai, aita, hala izan dezu gogoko. Nire aitak dena eman dik, eta ez du inortu semea ezagutzen aitak baizik, ez baita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik harinduko zaituzte. Hartza zuen nire uztarria eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotza pala bainaiz, eta arkituko duzue zuen harinentzako atsedena. Nire uztarria behuna baita eta nire zama harina. Jauna esana. Pentekostez igandean ari dira Luis despeditzen. Espiritu Santua apostoluen gainera jaitsi eta Elizaren eginkizun apostolikoari hasiera eman zitzaion eguna gogoan hartuz. Gainera, aurtengoan ekainean tokatu zaigu, Jesusen bihotzaren hilean. Horregatik, bi esan genezake errealidade gure fedean ezinbestekoak ditugunak. Espiritu Santua, berarengatik baitator, esan genezake bizi espirituala, fedea, kristau bizitza, berri ona, bihotzean emartzea, eta bestaldetik Jesusen bihotza. Jesusek bere maitasuna
erakusten dugu zenbaterainokoa den. Eta bere gizaki izaeran ere zenbateraino maitea gaituen Jesusek bere bihotza erakutsiz. Santa Margaritari esan zuen bezala, ona hemen gizakiak hainbeste maite dituen bihotza du. Hori da, esan genezake, garbi eukilarreko gauza bat. Gure fedea, gure salvazioa, horiek denak jakoikoaren eskuetan daudela, harengana baiak gatoz eta harengana baigoaz. Eta horrek, badako, itxaropena eta konfidantza sortu behar du guregan. Gaurko egun honetan, Luis despeditzera, Hector Miguel elizera. Gizon elizkoia izan da, gizon fededuna izan da. Aspaldi ezagutu duena, urtero eukitzen ginen fetxa sekalatu bat. Gorritiko San Bartolome Erriken area gauza izan duen arte, hilotzen zen, 2 abuztuko lehenengo igandean, meza eta herri bazkaria ikutzen ginen, eta antxe ekartzen ginen urtero. Gizon jatorra, sakenezake lagun artekoa, umore honez urtero bazkaltzen ginen. Eta beti urte guzti hauetan, urkiolaretan pasten zen gehienetan antxe horren zan bere txapelarekin, eta beti kasu egiten zuen, beti saludatzen zuen. Eta ze gauza politela, herritako gauza baita, saludatzea, kasu egitea, elkarrekin topo egiten dugulari, gurutzatzen geralari, hori ziudadea honetan ez da egiten, bakotza bere aldetik joaten da, inori kasu egiten gabe, eta herritan hori gauza kultura edarra. Luisek beti kasu egiten zuen, halako herri parrondi batekin. Gaur hemen ekartu gara, gudenok berari azken agurra egitera. Konfiantza sakon batekin, gure hartzailenak, Jesusen bihotzak goiko zeruan hartuko duela bere ardien artean. Eta kontutan izan da ere, handik berak laguntzeko aukera izango duela. Aita honari, Jesusen bihotzari, hartzaileari hoxe eskatzen dugu. Luis bere zenidea, gure zenidea, goiko zeru hartan eukidezala. Han egongaria eserita bukaerarik ez duen otorduan. Jakoikoa, amabikina, aireruak eta ako saltu guztiekin. Eta handik Luisek gure aldeek bezala.
jaunaren gorputz eta odol guretzat izan zen. Berak, saldu zutenean eta nire gogoz burutzera zegoela, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik, hau nire gorputza datak, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kamizazurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok urtatik, hau nire odolaren kamizadatak, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Eskaintzen bizitzugu zuri eskerrak emanez, aldariak zure sarritzari onartu egizulako. Eta atanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen dugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira zure bizi. Eramazukitasun osora, Frantzisko gure ikasantorekin, gure hartzaiekin, eta bizizan guztiekin batean. Gogoan izan jauna piztiko etxarotenean alduen gure zuendeak, Luis eta Bren Gratuz. Hanetzako zeure horrek ere argitu. Errutitzak izango arren, guztio betiko bizitza itxe dezago, Kangueparen Ana Maria Doantzuarekin, Zena Protestatuarekin, Apostolo Santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zera bizite izan diren santuekin. Haiekin batean horretzak ezagun, Jesucristo zure zedearen bitartez. Horren bitartez, horrekin eta horretan, zure aita jagoikoa guztion horri, Espiritu Santuarekin batean, oseta aitza guztia, izan eta gizarti guztietan.
sendo, betiko zorionaren itxaropetean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaildu dela. Jesu Kristo gure jauna zut esan da apostoluek, pakea izten dizue nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinistinari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaiozun elizari pakea, eman batasuna, errege bizti baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozuen pakea. Jangoikoaren ondorioz, guztien zen guztuan bekatua, erdotik horma, jangoikoaren ondorioz, guztuan bekatua, erdotik horma, jangoikoaren ondorioz, guztuan bekatua, emaiozuen pakea. Hona hemen, jangoikoaren ondorioz, munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren bekatua. Jaunaren naizien zurenean zartiko. Thank
hamaiketako bezetan berriz ere gogoan hartuko dugu Luis gure senidea. Eta orain, kanpo santu alderariko horretik azken erresponsoa egin dezagun. Egizu jaunak, Luis zure sartitzakia, sardaria, argi eta bakeren bizilekura. Beraren alde ospatu baireko Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bere ikazaintzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazten jaunaren bakean. Ezerra.